egun hartan ere sustotxo bat hartu neban, ze manifo bat egiten gauzela, hor Goien kalitik gora, Santana eta gero Pinondo hartu, Guardia Zibilak atzetik, eta niri bururatu zitzaidan taldetik urten, eta berriz buelta emon, eta Barrenkalde dut hartu. Guardia Zibil batzuk nire atzetik, da hor hainiketan noala jauzi nintzen. Ez da gira. Jauztez batera, zer reitzen dozunen momentu hortan, bete berriz ere hainiketan nengoen. Errekor mundiala, beste nahi eta beztozu itxen. Hainiketan duten, dago goratzen dut, atzeruz behiretu lagun baten, eta inoraz sartu nintzela hemengo Barrenkaileko atarien batetan goraino kantxe luzeruen egon, eta hartutako sustu ez ja, etxea. Beste edik ez. Eta hortik urtarrilen soldau euskara. Soldau euskan nengoela, gaubeko ordu txikietan nire bila joan ziren etxea. Nire nahia zan da, ez natut, ez da gizarkepa egon den etxean. Ez da el senyor Salaberria. Salaberria, que Salaberria. Jon, eta berak dino, orduan txartu hola arnasa. Eta, bueno, ez da gizta gaitik, edo aurreko zanda grebak direla eta zaitzer, ero, klo juvenileko kontu ere, lez agertzen nintzen ez.